Seiak eta 12 minutu, hemen jarraitzen dugu zuzenean arratsaldero saioan eta lehen aurreratu dizuegu, ezta? Gaur musika kontuak izango genituela eta begira zer dudan esku artean. Esian Altsasuko taldearen azken diskoa laugarrena dagoeneko, Talde batek laugarren diskoraino iristen denean, horrek esan nahi du, taldeak baduela nahiko, esperientzia, eta esperientzia horren adibide dira, hemen ditugun bi kide hauek, Fran eta Aritz, Fran abeslaria, Aritz saxofonista, pila bat zarete gainera talde honetan, ezta? Zenbat pertsona zarete, 8 pertsona. Ze, ohiko rock doinu ez gain, metal talde bat ere gehitzen diozue zuen kantuei, laugarren diskoa, dizue? Beira noraino iritsi zareten? Ba, bai. Jorezek ezen emango duro bat gugatik hasiera batean, eta ezen eman. Eta hemen gaude, laugarren diskakin eta ETV baten, eta joder. Eta gaztean ere, zuen azken diskoaren aurkezpen singela ere entzuten ari gara azken asteotan. Ez dakit ze moduko harrera izaten ari zareten, ez dakit kontzertuetan zer ikusten ari zareten, ze esperientzia egiten. Momentuz kontzertu bat eman diau besteik ez, atzo bertan. Disko berriari buruz, disko berrian aurretik ari da, aurretik eunda kasi 200. Momentuz ikusten diauna, atzo ikusi ginuna eta saretik eta ikusten dena, batez ere hortan oinarritu alza, ezin gakejatu. Neiko harrera hone ukitzen alda, atzo da ikusten ginen jendeak bazezkila besti berriek eta bar. Así que oso... Laune hori esaten dugu guztetuak irela zedi, eta launek laune hona azkau, zedi hona da. Kritika honak jasotzen ari zarete orduan. Kritika txarra dazkanak ez txu esaten. Horiek ez dira lagunak ez. Egia da, badela aldaketatxo bat, zuen normalean gainera punk rock egiten duzu, ezta? Nezetan metal hotxekin ere bai, eta gainera aldarrikapenak izaten dira nagusi zuen hitzetan, baina azken disko honetan sumatu dugu, ez dakite zuek azten ari zaretelako edo maiteminduta zaudeten, baina letra pertsonalagoak eta barronera dagokoak ere topatu ditugu. Zer esan nahi du horretan? Maiteminduta gubion artean esan nahi? Hori, zuen jakingo zuen, noren artean zaudeten, baina diot orokorrean maitemindu dute zareten. Ze aldarrikapenetik jun zarete pixka bat gehiago, zer bai barnera batera, ezta? Hitzetan, Ez dakit ala den, ala ez? Ez dakit sartzen ari zarete, ozer? Nik sartzen desde luego. Egunero notatzen da. Nik uste letretan, beti gu saiatu gai islatzen letretan ikusten diauna. Gu errealidadien ikusten diauna, gu perspektibatik, ez? Egoera politikoa ez da duela urte batien zanan berdine. Ez da duela lau urte zanan berdine. De hecho, asko aldatu da azkeneko etapan, ez? Eta, behi egile da diska honek islatzen txula gauz asko ze pertsonalagoak. Bai maitasunakin lotutakoek edo, bakoitza be paranoiekin eta egoera politikoan isla da behi badie abesti batzuk. Elkartasuna, presuekin eta aldarrikepen politiko ezberdinak ez. Behi aldarrikapen personalak, azkenin aldarrikapenak izen aldi edo islapen personalak, da behi leku gehiago hartu debie diska hontan. Igual urrengo diskan berriz hartzen diago beste ari. Zuen egoeraren arabera dela azken batean, ez? Ez da zeo zer kalkulatuta. Hori hitzei dagokionez, baina musikari dagokionez, hartzen baitugu Euskal Herrian izan diren taldeen adibide batzuk, adibidez Betagarrik egiten zuen eta egiten jarraitzen du oraindik. Roka metal hotxekin batera, eskalariak taldeak ere gauza bera egiten du, Vendetta taldeak ere bai. Zer da, Euskal Herriko formula horrek funtzionatzen du, zezatek ere hor dugu eta zezatek ere gauza atzeko egiten du, ez nebeltza, hau da, badira talde askok funtzionatzen dutenak, esian taldeak ondo funtzionatzen duen bezala, rock doinuak metal hotxekin. Hori da Euskal Herrian gustatzen zaiguna orduan, edo zakit? Horraz, azkenien, musika entzute duzu, parranda giren odan alako, eta beti aizeek eta horri ematen dobie bizitasun beto, ez dakit. Alaitasun puntu hori. Alaitasun puntu hori da. Ez dakit funtzionatzen dena da, ez? Momentuz funtzionatzen nahi dugu. Zuen kontzertutan jendeak gainera dantzan egiten du. Ez da girik egoteko jendea. Dena den gu, ez dut esaten talde berezi bedganik eta asmatu dionik ezer. Aipatu juzun taldeak adebiez, igual mugitzen die gehiago eska mundura edo. Musika dantzagarriago bat edo egile da, ez? Nik uste gu zentzu hortan behintzat talde bat pixkat oinarriek muitzen dira gehiago punk rock, pop rock mundu hortan. Eta eska praktikamente oso gutxi erabiltzen diago, ez? Aiziek badaude, beste modu betien erabiltzen dugu.
insisto, ez jau ezer asmatu, ni muchísimo menos, eta ez jau deslegitimatzen beste musika mota horiek, ez? Behi, askotan esaten dugu nola, aiziek dara mazkigun, eskatalde bat edo zera hori, bueno, ez ga eskatalde bat, ez pop rock, hitzetan oso oinarritutako musika bat, igual eken diau, eta... Bueno, ez da beharrezkoa gainera musika katalogatzea edo eskematizatzea, gainera esian da, esian, eta hori da kontuan nik aldetu nahi nizueke, horren beste izanik, 8 pertsona zaretelako, kantuak egiterako orduan nola moldatzen zareten, baldagoen norbait besteen gainetik, guztion artean egiten duzuen guztia, hitzak bakar batenak ote diren edo guztion artean ezak, hori nola moldatzen duzue? Zemat eztabaidak egiten duzue. Ari asko, eztabaidak. Ensaiotan. Kostio igual pixka, natzia lana, ez? Bade, igual, franda zurin edo gehien bat, letrak eta ekentxu bienak, jo letroia ematen dira taldia, taldi horrekin eken da pixka, oinarrile izango zana, ez? Kantan oinarrile. Eta jo ikusten da, hemen sartu daitezke aiziek, hemen sartu daiteke, eta jo bakoitzek emerko betxeko lanak, ez? Aiziek alde batetik, gitarrak punteo gehiago beste alde batetik, ez da pixkat lana banatzea, eta bakoitzek argi gure itzea ze lan emerkoen. Zuen beste ezaugarri bat, Fran, da, zurin eta bion arteko koro horiek, ez? Kantuetan musikalki hitz egiten diot, hor dago zuen, ez dakit, soinua edo hori da, esianen soinua da zuen bion koroak, ez? Ezaugarri aipagarrinetarikoa izan alda hori, ez? Emakume eta mutila hotxan nasketa hori, behi separatuik, elkarrizketa bat balitz bezala kasu batzutan, edo behi batia, bakoitzak beha hotxin, eta behi da puntu berezi betez. Gero eta gehiago ikusten dana, euskal musikan behintzat, eta ikusten da, taldiek sortzen diela eta aurria atiatzen diela, olako ezaugarri horrekin, behi, gu hasiratetik argi ginuken ez, garai hortan sorkun, zea maiz, olako taldiek zeuden. Insisto, ez jaula ezer asmatu zentzu hortan, igual zien taldiek, digamos, oinarritzen ziela asko neskana hotx hortan, ez? Neska hotx bat oso poliki, oso potentia, ez? Eta musika pixkat horra begira. Guk egin pixkat alderatzizko prozesu, ez? Musika konkretu bat eikia zan gu helburu eta erabilitugu binuzken tresnak. Neska hotx bat, mutila hotx bat, aize sekzio bat, ez? Eta, bueno, hori da emaitza. Gero, estiloari buruz ere, esianek duen beste ezaugarri bat da, gogorragoa izan daiteken rock batetik, gero beste muturrera jotzen duzu eta oso samurrak eta geldoak diren baladak ere dituzuela, eta nasketa hori ere, irratiaren ikuspegitik diot oso ondo funtzionatzen du ere, gure entzulen artean, gazteari buruz ari naiz bereziki, baina suposatzen dut, oro har ere, zuen entzulen inguruan horrek ere funtzionatuko duela, ezta? Bi muturreko gogorretik suaberako bide hori. Ez dakizuek ere alazarete barrutik, batetik gogorrak baina gero suabiak. Denoga pixka bat, ematen dira olako itxura. Kanpotik gorra eta ero barrutik. Xamurtasun horretan... Egile da, ikusten dezu igual kontzertu bet edo entzuten dezu diska bat, eta jode, abesti bat do hor, hitzak dioez deun palo eta musika bera pixka lasei dio, eta gero aurkitze dezu abesti bat, hardcore, letra gogorrak, ez? Eta behiegi da kontraste hori dola, ateratzen dana da, ez? Kabiede behi harreman bat, behi hitzei dagokionez eta behi musikai dagokionez. Lo que pasa, hitz batzuk eskatzen duzu bie musika bat, eta beste hitz batzuk eskatzen duzu bie igual beste musika bat. Musika batek hitz batzuk eta ez, azkenien ez dio pentsatzen ez zare, benga, guazen eikia pixkat, ez? Hitzak aipatzen ari zara, hitzetik du izena hain zuzen ere azkenengo diska honek, eta barruko argazkietan, eta baita azalean ere ikusen ari gara kasu honetan zurinek eskuan nola duen olako ozengailu horietako bat, ez da? Altaboz horietako bat, horrek egin zer irudikatu nahi zuen mezuak zabaldu nahi duzuela, igorri edo zer da? Hor azkenien, azken aldien esan jona ez da, azken aldi jontan entzuten badezu musika eta fijatzen baza letretan, egia esan, letra gehienak ematen dira, entzuten dezu eta ez da kontenido ikasi, badenak, baina gehien entzuten dena gehienaz, ez da kontenido eta pixkat horri rebindikatu nahi nuen, ez? Hitze da kabien garrantzia eta, izan eitazke personalo orokorro, baina, mintzet sentimentuak adieraztia ez adieraztia, pixkat horzi jotzen ginen. Musika ulertzen diau komunikatzeko tresna bat bezala. Eta beraz, zentzu hortan, hitzek bere biziko garrantzile dakabie ez dut ikusten esian taldie abesti instrumental bat eiken adibidez. Musikari oso honek transmititzen debie musikakin berakin, ez debie bierritzik. Oso honak diegu ez hain honak eta birtxugu hitzak igual, ez? Eta hola ulertzen dira musika eta helburu nagusitarikoa ez mundu honta sartu anien da transmititzi jendiai
pentsatzen diauna. Ados bazaude, ez bazaude, bueno, zuen ikuspegia transmititzea eta zuek erabiltzen duzuen tresna edo baliabidea hitzak diren, ezta? Musika ere komunika daiteke hitzik gabe, baina zuen kasuan hitza erabakitzen duzue komunikatzeko tresna moduan. Amaitzeko, galdera izango doran ze hitz topatuko ditugun hemen. Labur bilduz, zer kontatzen diguzu azken disko honetan? Labur bilduz. Edo ez dakit labur bild daitekeen. Esan duzu lehen kantut batetik bestera oso ez, abaniko oso zabale dela, baina oro hartu da ez dakit hildo bat ote duen diskoak edo ze gai jorratzen dituzuen gutxi gora bera. Nik uste dala orokorrien mezu positibo bat. Bizitza, hor igual islatzen dana da, bizitza be aspektu guztitan ez dala gu guziek nahiko ginuna, ez? Behi maila politikoen, behi maila personalien maitasuna daukionez. Behi, bueno, beti saiatu ergala horri puntu positibo bat erantzten, ikuspegi baikor batetik ikusten, eta hola ikusten badiau, seguramente egoera argi hori ez da izango hain iluna baizik eta argi joukiko dago, ez berezko edakalako argi, ez? Bueno, izan daiteke egungo egoera edo bizitza orokorrean hartuta, ez da? Horixe guztia, hemen, hitzetik izeneko disko honetan, esianen laugarren diskoa, Fran eta Aritz, mila esker hemen izateagatik, goraintziak gainontzeko taldekide guztiei, makina bazaretelako 8 kide dira pentsa, eszenatoki handiak behar dituzte joteko, eta beki gehiagotan ez, behar bada, eskatestu ere jo behar izango zen duten, baina, bueno, urrengo kontzertuan ez izango da, bihar bertan Gasteizen? Bihar bertan Gasteizen, Mendizorrotza inguru hortatik, Mendizorrotzan bertan izango da. Dagoen jaialditxo bat, Euskararen egunaren jaialdi batean. Gasteizen kontzertuaren ostean ez dakit besteren bat itxita duzuen? Durangon egongo ga, Otxenean, aste hartien, abenduak 6, Ondarrun egongo ga, abenduak 10, Zaldibina 16an, Hernanin 17 eta Altsasun 22an. Bueno, diskoak kaleratu berri dut eta gainezka daude, lanez gainezka. Seinale hona da hori. Eta hola zeitzala. Bueno, guk jarrituko Gaztean ere zuen singela entzuten, eta gure entzulek ala nahi baldin badute, behar bada top Gaztean sartuko zarete, baina hori ja entzulek erabakitzen dute. Aizu, mila esker hemen izatea. Bueno, Bana Torrona berriz ere, entzun duzu, Esian taldea, euren disko berria, eta hitzetik horixe da, hemen entzuten ari garena. Bueno, orain sexuari buruz hitz egingo dugu. Bai, heldu da.